figliuolo, hai di una, va via tra le verbatie d'ago. Egutegiari jarraituz lehen agertzen zaigun jaia Ama Birjinaren garbikunde jaia edo kandelario eguna da otsailaren bian. Egun honetan hasten da Euskal Herriko toki askotan inauteria eta garizuman bukatu austerre egunean. Kandelario egunean, kandelak bedeinkatzen dira elizan, eta gerora, etxe barruko eta kanpoko hainbat herritotan erabiltzen zituzten, batez ere etxeko andreek. Aurra egin ostean, etxekoren bat hiltzen zenean, edo ekaitza zenean. Thank you.